Loyola Irratia egin Euskadi Informazioan gara eta Infozazpitik igar ostean Gipuzkoako Foru Aldundian du lantoki berria Martin Garitano Bergararrak. Aldun nagusi izendatu eta bi egunera Diputazioaren Donostiako egoitzan hartu gintuen. Gure helburuak lortzeko beste alderdi batzuekin negoziatu behar dugula, hori ezinbestekoa da, baina hori gertatzen da Gipuzkoako Foru Aldundian eta baita Bizkaikoan ere, emaitza berdintsuak dauzkagu. Guk 23, Jose Luis Bilbao Bizkaian 22. Gu abertzalea gara, independentista gara, soberanista gara eta ezkertiarra gara. Horre dira gure printzipioak, baina ez dugu independentzia ipiniko fiskalidadea aldatzeko momentuan, adibidez, ba, horretan malgutasuna behar dugu izan. Gu nahi dugu ba, parte hartzea bermatzea, gizarte jendartearen parte hartzea bermatzea, eta horretarako ba, mai sektorialak antolatuko ditugu gaiei sektorialak tratatzeko, horre erabaki batzuk hartuko ditugu beste eragilekin batera, horiek erabaki horiek batzar nagusietara eramango ditugu eta batzar nagusiek erabakiko dute horiek aurrera atera edo ez ateratzen baldin bada batzar nagusietatik agindua guk hemendik hori kudeatu egingo dugu. Bestegi zein den aldun nagusiaren soldata, baina bai planteamendu bat badaukagu horren inguruan, baina benetan bainatut ez dakiz zein den soldata. Ez dut galdetu ez dudalako egin. Kanpo kaiako azpiritura hori ez dela egingo, baina ez guk esaten dugulako. Espainiar gobernuak ere esan duelako, ez daukala sustengurik ez ingurumen arloan ez da ekonomikoan ere. Beraz hori ez da egingo eta ez du hori inposatuko. Hondarribiko aireportuaren zabalera, ba, Espainiar gobernuak ez duela egingo agindu du honezkero. Eta errauskailuarekin guk proposatzen duguna moratoria hori, ba, nik uste dut, moratoriaren inguruan adostasun asko lortu daitezkela baita batzar nagusietan ere. Ez guk ez dugu inposatuko esate-esate, ez bosgarren kontenedorea, ez errauskailua. Guk egin nahi duguna da moratoriaren bitartez irekitzea informazio eta eztabaida publiko prozesu bat, eta informazio guztia eman eta gero eztabaida sozial hori garatu eta gero herriari galdetu. Eta herriak esaten duena izango da guk aurrera aterako duguna. Ba, moratoria horrek izango lukeen kostoa ba, negoziatu beharko da bankoekin. Ze bankoekin ez daukagu bakarrik harreman hori. Kasu horretan bankoekin harreman oso estua daukagu beste gai batzuetan ere, orduan hor negoziatzeko biderik bada. Zenbakietaz ez gara hitz egiten hasi, beste unean bildu ginean euskalgintzako eragile guztiekin, bueno, etorri ziren guztiekin, eta ireki dugu, zabaldu dugu prozesu bat informazioa jasotzeko, lehentasunak ezagutzeko eta horrei alden neurrien erantzuteko. Aldatu behar dela fiskalidadea eta beste alde batetik, ba, kantitatea hori harmonizazioa legebiltzar ba, demokratiko batean behar lukela egon eta ez OCT delako horretan hiru diputatuta da lehendakariak. Guk esan dugu Gipuzkoa Aurrera eredua ez dela gure eredua. Ez dugula nahi lobby pribatu batek, enpresarial batek Gipuzkoako erabakiak hartzea. Erabakiak batzar nagusiek eta diputazioak hartuko dute. Gu bai gara Gipuzkoarren iritziaren ordezkari. Gipuzkoa Aurrera ez da Gipuzkoarren ordezkaria. Eta ez ezin da izan itzalean mugitzen den gobernu bat. Nik uste dut gauzak aldatu daitezkela eta aldatu daitezkela era natural batean eta inolako alarmismorik gabe, baina aldaketa zerbaitik izan behar du txarra edo beldurgarria edo zerbaitik izutu behar da jendea jendarteak eskatzen duen aldaketa aurrera eramaten bali badugu. Ze azkenean ez gara elite bat zein erabakitzen duen aldaketa teitea, azkenean gu jendartearen ordezkaria gara hemen eta jendarteak aldaketa hori eskatu egin du eta horregatik gaude gu hemen. Orduan, lasaitasuna, naturalidade guztiekin eskatzen dugu. Markel Ogan. Zintzoa. Pere Rupa, Gualkaba. Gaiztoa. Ryan Corre. Eman Corra. Jesus Aguirre. Eman Corra. Aurore Martín. Laguna. Arnaldo Zeri. Oso Laguna. Bide Sariak. Alternatibarik ez badago, ez. Kutxe fusioa. Bai, baina ez horrela. Tabakalera. Zabala, Euskal
kultura hilentzat. Ondarra bizua aireportua. Txikia. Fraileaiz. Aztakiri bat.